Haupa, ni Maite naiz, eta erresistentzia arazo fisikoa da antzeslanan sortzailea eta interpretea. Eta, bueno, urrengo iraiak 11an, Eureretan urte terdiko sormen lanai bukaera eman eta estrenatuko dut bertan ni esenen. Eta, bueno, erresistentzia arazo fisikoa da, ikerketa lan luze bat izan da. Korrika, atzian ikuste zuen, korrika makina honek eskaintzen duen promesa hori eta nire biografian arteko ikerketa bat. Bueno, arte dramatikoko ikasketak bukatzen ditzala, gradu bukaerako lana bat iteko, korrika makina aukeratu nuen objektu bezala, hor ezautu ginen, eta garai hartan beste gai bat ikertzen nahi nintzen arren, konturatu nintzen korrika makina honek promesa konkretu bat erakuste ziala, ezta? Eta promesa hori da, azkenian korrika makina batean, norbaitek korrika ingo du, baina ez edozein moduta. Norbaitek ingo du korrika modu produktibo batean, gorputz funtzional batekin, gorputz atletiko batekin, eta parametro batzuei erantzuteio gorputz batekin. Edo behintzat, sozialmente parametro horiei erantzuteko desira batekin ingo dula korrika. Eta hor konturatu nintzen, ni errena naiz, eta korrika egitea debekatuta aukidet, eta korrika egitea, ezin izan dut korrika egin urte askotan. Eta, konturatu nintzen hor, harreman pertsonal bat zehola, promesa hori, eta nire biografian artean. Begirada teatrua azkenean baldin bada enkuentro bat, publikoa eta artistan artean sortzen den topaketa bat baldin bada eta hor konpartitzea baldin bada, bai asko saiatu naizela horretan beti begirada, teatroko begirada hori edo publikoan begirada hori integratzen eta nolabait saiatzen konpartitzen bide bat, publikoak konektatuko duna forma desberdinetan eta hori izan da helburutako bat eta bidaia bat proposatzea publikoko pertsona bakoitzak indaien nahi duen edo aldun modura. Urte terdiko ibilbidea eta gero, sormen prozesua eta gero, nire azkenengo egoitza hemen ingo dut, Arrobian. Transizionez programan aukeratua izan zen proiektu hau, eta horregatik aukera ederra dakat leku honetan bukatzeko bide luze hau.